Azkuna zentroa Alondega Bilbaok ongi etorria ematen dizue Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Ondoren Titiritari liburuaren aurkezpena egingo dute Miren Amuriza idazleak eta Malen Amenabar ilustratzaileak. Lan honetaz eta literaturaz eta antzerkiaz hitz egingo dute Iñigo Astiz kazetari eta idazleak gidatutako saio batean. Mesedez, itzali telefono mugikorrak eta gozatu elkarrizketaz. Azkuna zentroa Alondiga Bilbao os da la bienvenida a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la presentación del libro Titiritari, de la mano de la escritora Miren Amuriza y la ilustradora Malen Amenábar, que hablarán de este trabajo y también de literatura y teatro, en una conversación guiada por el periodista y escritor Iñigo Astiz. Por favor, es el momento de apagar los teléfonos móviles y disfrutar de la conversación. Azkuna Zentroa Alondiga Bilbao welcomes you to Gutun Zuria Bilbao International Literature Festival. Now it takes place the presentation of the book Titiritari by writer Miren Amuriza and illustrator Malen Amenábar, who will talk about this work and about literature and theater in a conversation guided by the journalist and writer Iñigo Astiz. Please, it's time to turn off your mobile phones and enjoy the conversation. Kaixo. Kaixo. Bai. Osana. Bueno, lehenik eta behin, ba, eskerrik, bueno, egunon, eta eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, eskerrik asko bereziki Anita Marabillas antzerki taldeari eta baita Portal 71ko lagunei ere, Iñigo Astizi eskerrik asko, Miren Agurmea beri ere bai, Gutun Zuri ere bai, noski, eta gaur etorri zareten guztioi ere mila esker. Prozesu honetan Anita Marabillasek beraien etxera sartzeko gonbidapena egin ziguten durela ja bi urte gutxi gora bera, eta beraien sormen prozesuaren tripak ikusi genituen, gaur gure sormen prozesua azalduko dizuegu eta Titiritariren tripak erakustera gatoz. Egunon, denoi. Kafea hartzen ari ginela, esan diot Iñigori, Iñigo, baina ni gaur kantatu benator, kantatzera hitz egitera benator, eta berak esan dit, berdin zait zer egiten duzun kontua da, zuk amaitzen duzunean, jendeak txalo jotzea. Orduan, egingo dudana zuzen-zuzenean, eskatu, balio du horrek, eskatzen badut. Joko duzue, pixkat. Pisto.
ikusi duzu, Andereño bideoaren laburpentsoa hor. Eta, bueno, Maleneke ondo esan duen moduan, Anita Marabillas antzerki konpainia bat da, Portal 71 ekoiztetxearekin eta Zornotza aretoarekin elkarlanean hainbat ikuskizun sortu dituena. Behar bada zuetako askok ezagutuko duzue eta ikusiko zenuten Anita Tarren lanen bat edo beste, ibilbide oparoa dukateia, 2005 urtean sortu zuten Miren Larrea Zornotzarrak eta Valentina Raposo txiletarrak. Eta gaur egun konpainiako talde egonkorra osatzen dute zuzendaritza lanetan diharduen Iban Alonsorekin batera eta argiekin eta beste hainbat gauzarekin arduratzen den Jon Txabezekin batera. Taldearen parte dira baita ere horra gertu den Maren Basterretxea antzeslea eta Fran Lasuen musikaria ere bai, proiektu guzti horietan zehar beraiekin egon dena. Euskal Herrian hainbat herritan egon dira anitatarrak eta hemendik kanpo ere bai asko, Katalunian, Galizian, orain Portugalen daude, Espainian zehar ere bai. Hain zuzen atzo feten jaialdian egon ziren eta Andereño antzeslanak espazio eszeniko honenari dagokion saria irabazi zuen eta Malenek ondo esan duen moduan, ba guk aukera eduki dugu ez bakarrik kanpotik ezagutzeko eta beraien ikuskizunak ikusteko, kotondarrak lanarekin hasi genuen elkarlana duela bi urte eta oraingo honetan ba aukera eduki dugu sormen prozesuan zehar, Andereñoren sormen prozesuan zehar bertan egoteko ikusten eta ondoren ba liburu hau izango zen hau ba apur bat egituratzen hasteko beraiekin batera. Irakurri berdetago, ez? Oso Miyazaki gitarra gara. Gerra sasoiko paisaia erre baten aurrean jartzen dugu ikuslea, eta bapatean kimutxo bat agertzen da lurrean, horrek esan nahi duen guztiarekin. Umeak, are gehiago ez infantilizatzen saiatzen gara, ez adoktrinatzen. Guk nahi duguna da, obra ikusi ondoren etxera joatea eta helduei galderak eta galderak eta galderak egitea. Hau, parkatu igual, aurretik nik esan behar nuen ez da, gero azalduko dugu beto, baina sormen prozesu horretan, bereiekin egon ginen tarte horretan, egin genuen alde batetik behaketak eta bestetik elkarrizketa luzeak parte hartzaile bakoitzarekin eta hauek dira beraiek kontatutako batzuk. Sormen prozesu baten galtzen zarenean, beti itzul zaitezke abia puntura. Zer kontatu nahi genuen? Horrelako momentuetan oso garrantzitsua izaten da taldekide guztiok norabide berean lan egitea. Ideia bat izan daiteke zurea edo ez, baina daukazunetik eman behar duzu adostutakoa aurrera irten dadin. Herrietako teatroak gure bihurtzea gustatzen zaigu. Horretarako daude. Zerbait kontatu nahi duenak kontatzeko leku bat izan dezan. Bitxia da. Areto guztiak dira berdinak, kableak, mikroak, telak, banbalinak, baina era berean desberdinak. Guretzako oso garrantzitsua izaten da areto bakoitzeko langileekin ekipo egitea. Iritsi eta galdetzen dugun lehenengo gauza izaten da ea kafea ze ordutan hartzen duten. Antzeslanak hasi aurretik, ahotsa eta gorputza berotzen aritzen gara. Ez da hain magikoa, baina garrantzitsua da minik ez hartzeko. Gero, beti egiten dugu elkarrekin konektatzeko zerbait, besarkatu egiten gara. Eta jolasera goazela gogorarazten diogu geure buruari. Serio eta ahalik onduen egitera joan arren disfrutatzera goazela.
ikusi duzuen bezala, txontxongiloek eta txontxongilo gileek asko hitz egiten dute. Eta bueno, ba, gu proiektu honetara sartu ginenean, eman ziguten enkargu bat. Proposatu ziguten antzerki taldeek sormen prozesuak jasotzeko ba, formatu desberdinetako gauzak egiten dituztela, tartean relatoria moduko, bueno, lekukotzen jasoketa bat, baina beraiek ba, horretatik pausu bat aratxoago nahi zuten joan. Hau da, zerbait sortzea ez bakarrik beraiei antzesle moduan balioko zietena, baizik eta gero ba, publikoarentzat ere erakargarria eta interesgarria izango zena, alegia esan ziguten, egin zuek nahi duzuena. Eta guk orduan ba, zer egin genuen ba, eskuak burura eta bueno, ba, elkarri proposamenak botatzen hasi ginen, beraiekin hitz egiten ere bai, eta orduan gure proposamena izan zen, ikusten genuen testuari dagokionez, etzela izango historio bat, etzela izango narrazio bat, etzela izango kasu honetan Andereño obrarekin zuzenean lotuta joango zen zerbait, baizik eta independientea izango zena, eta hitz egingo zuena ez antzerki obra honi buruz, baizik eta antzerki gile lari ofizioari buruz, eta hor barruan sartzen diren lan guztiei buruz. Hasi txontxongiloak egitetik, historioa pentsatzera, argiak montatzera, talde guzti hori koordinatzera eta lo egiteko lekuak aurkitzeraino, ez? Kanpora doazenean orduan hori guzti hori jasoko zuten testu pieza solte batzuk, poema, jolas, kopla erakoak proposatu genituen ari narratibo batekin nolabait lotuta joango zirenak. Orduan liburua hiru ataletan banatuta dago. Lehendabiziko atalak hitz egiten du txontxongilo baten sortze prozesuari buruz, bizia nola hartzen duen, artefaktua sortzen denetik eta antzesleak ez, ba, bizi hori transmititzen dionera arte. Bigarren atal batean ari gara lehen aipatu dugun ofizio zerrenda luze horri buruz, bakoitza bere berezitasunekin, bere anekdotatxoekin, eta hirugarren partea, bapur bat libreago, tratatu dugu, eta hor ba, aritu gara ba, elkarrizketa hoietan sortutako harimutur soltek ba, eraman gaituzten fantasiazko hainbat lekutan jolasean. Bai, eta bueno, eskuak burura eraman genituen momentu hortan, niri bi mota, irudagile bezala bi motatako lanak heldu zitzaizkidan, alde batetik liburu hau egin dugulako, baina era berean obran agertzen diren irudi batzuk ere egin ditut, eta izan dira guztiz bi prozesu desberdin. Askatasuna eta enkarguari buruz ari baldin bagara, lehenengoa ziren oso oso zehatzak, nahi dugu bueno, antzerkian agertzen diren pertsonaiak ez dakit, itsasontzi batean agertzea, bale batekin atzean, gero kanpindenda batzuk agertu behar dira, hemen argia piztu behar da, hemen itzal egin behar da, eta niretzako erronka bat izan da adibidez, jada bizirik zeuden txontxongilo batzuk beste eremu batera eramatea, ze mugimenduan daude eta bapatean, ez, horma batean agertzen dira geldi, beraz dinamismo bat eman behar diozu eta erronka berezia izan da. Eta erronka berezia da eraberean, esaten dizutenean, bueno, nahi duzuna egin, eta Mirenek bidaltzen, bueno, niri Mirenek bidaldu zidan egitura bat, gero adostu genuen baita ere aurretik, ez, pixka bat nola egin, baina ari narratibo bat nola eman, pertsonaia batekin, pertsonaia hori txontxongilo bihurtu edo ez, espazioa eman edo ez, nola begiratu pertsonaiari berari, pertsonaiak berak nola begiratzen duen ere, baina bueno, iruditzen zait, eman diogula forma polit bat, eta, bai. Ez? Bai, nire kasuan, idaztene hasi nintzenean, oraindik ilustraziorik hasiera batean eskeneukan, orduan ni oso poema gutxi idatzitakoa nintzen ordura arte, eta neuzkan oso oso sartuta bertsolariaren tikak. Eta bertsolariaren tikak dira neurria, errima, eta azkena pentsatuta eramatea. Orduan, ni zer egin nuen, bueno, ez dut idatzi inoiz poemarik, baina
trukoa, non dago trukoa. Orduan gogoratzen naiz, liburutegira joan itzen, zabaldu nituen liburu pilo bat, Joemak eta Polasak, Miren Agurren poemak, Leire Bilbaoren poemak, eta irakurri nituen poema pilo bat, eta apuntatzen joan itzen, aber non dago trukoa. Hemen, itzjolasa egiten du hemen, hemen, azkenean gordetzen du hemen, errima, eta konturatu nintzen, ez egoela formula egokirik ez da, orduan, nire ideia zen, bueno, testigantza horiek badauzkagu trukoak aurkitzen baditut, batuko ditut, eta hasi nintzen hor idazten, baina ez nintzen hor zerbaitek ez zuen funtzionatzen, ez? Batzutan, egitura bat edukitzeak adibidez asko laguntzen dizu eta testu asko oso laburrak dira, ba, haiku erakoak dira, edo koplen egiturakoak, eta horrek laguntzen dizu esaldia laburra bada, mezua ere asko kondentsatzen, baina bestalde gerta daiteke egitura guztiak errepikakorrak izatea. Errimarekin zer gertatzen da? Ba, batzutan errima bera azten zara hitzen bila eta eramaten zaitu, mezua eramaten du beste leku batera, errimak eramaten du esaldia, eta beste batzutan gertatzen da, ba, idazten dituzula, koplo batzu, poema bat, bialtzen diozula, adibidez, Inigo Astizi, eta erantzuten dizu, oso ondo errimatzen duzu, baina zer kontatzen du, ez? Etarik horrek hasi nuen poema batek kontatu ere zerbait egin behar duela. Eta azkena batez ere, lehen esan dudan, ez? Bertsolariaren logika hori beti azkenengo puntua pentsatzea lehenengo, ona noa, eta gero horra eramatea kontua. Orduan, askotan ze gertatzen da horrekin, ba, morale jarako joera hori eukitzen dugula askotan, edo sekretua desbelatzekoa, edo irakurleari dena eginda ematekoa, ez? Orduan, apur bat hori ere desikastea izan da bidea, eta horre tartean akorratzen naiz bidali izan didan pantailazo bat John Bergerren gogo eta txiki batena, eta oso ondo azaltzen zuen bertan ipuin baten edo narratibaren eta poema baten arteko diferentzia, ez? Ipuin batean dena doa amaierarantz esaten zuen, ez? Korapiloa askatuko den momentu horretarantz, gudu zelai bat balitz, ez? Ipuin bat, ipuin batean beti dago irabazi edo galdu. Eta amaiera dagoaz. Ostera, poema batean, ez, idazlea edo irakurlea gudu zelaia zeharkatzen ari da, eta fijatzen da, ez, horre deliratzen ari den horrek kontatzen dion horretan guztian, edo fijatzen da detailean, eta ez dago amaierako promesa bat, ez dago monumentu bat, ez? Esaten zuen berak, hor dagoen promesa da, poemaren promesa da, hizkuntzak nolabait, ba, asmatzea, harrapatzen hor gertatu diren gauza txiki horiek, baina hori ez, azken puntu monumental bat gabe, ba, zeharkatzea eta ba, ikasketa bat izan da alde horretatik. Bai, eta nik uste dut lortu duzula, ze Miren Egorrala azaltzen ditu gauzak eta oso ondo azaltzen ditu eta ematen du oso errezala egiten duena, baina ez da, eta asmatu duzu, osea, dira oso lan sutilak, baino asko kontatzen dute eta asko esaten dute. Beraz, iruditzen zait, bueno, bertso eskolak deseritzen egin aparte, ba, lortu dugula emaitza. Oh, bai. Bai, aurreratu egin naiz, lehenago mugitu naiz, honekin zertzet horren. Antzeslanak amaitzen ditugunean, txontxongilo eta guzti joaten gara ikusleak agurtzera. Behin, zeharo liluratuta gerturatu zitzaigun ume bat. Maite mindutalez hitz egiten zion besoetan neukan txontxongiloari.
bi edo hiru aldiz eskatu zion egunen batean bere etxera joateko. Bapatean, zerbaitek enbarazu egin zion. Eta airean harrapatzen saiatu zen, euli bat balitz bezala. Zur eta lur geratu zen panpinari begira. Baldakizu hauek zer diren, galdetu zion. Hauek, txontxongiloaren ariak ziren. Ez dakit txontxongilo gilearen aden munduko lanik onena. Bueno, igual, bai, bai. Nik idealizatzen ditut beti besten lanak. ba, iruditzen zait ilustratzaileon edo irudigileon lana ere ez dagoela guztiz-guztiz urrun txontxongilo gile baten gandik. Azken baten, ensaioetan eta egoten ginen, eta egia da, bi urte hauetan zehar, entxegu desberdinetara joan gara, eta igual lehenengoan, orain ditxon txongiloak eratu gabe zeuden, bigarrengoan ja erdiratuta zeuden, ez, ikusi dugu nola joan diren sortzen. Eta, ba, eszenatokian egoten ziren etzanda edo altzariren batetik zintzilik, eta ez, zube iratzen diozu, eta handa udez egizen bat txontxongilo, eta bapatean eskuetan hartzen dituzte, eta bizirik daude. Eta bizirik daude, eta ezkegia da bizirik daude, eta ikusten duzu berein begirada, edo ikusten duzu nola mugitzen diren. Eta niri horrek osa asko liluratu izan hau beti, eta bereziki Anitak egiten dituen lanak ikusten ditudanean, flipatu egiten du nola mugitzen diren eszenatokian. Beraz, testua jaso nituenean, eta lehen ere esan dut, erronka hori jarri nion nire buruari hau da, sortu behar dut txontxongilo bat, bizirik dagoena, liburu baten barruan, beraz, ezin dut ni mugitu, beraz bera mugitu behar da, eta horrela hasi nintzen. Hiru kapitulutan banatu genuen liburua, eta lehenengoan txontxongilo bat sortzeari buruzko irudiak egin nituen, bigarrengoan nolabait bizirik dagoela erakusteko edo espazio bat eman nion, eta hirugarrengoan ba nolabait publikoari dei egiten dion momentu batero irudikatu nahi nuen. Eta egia esan, eta gaur ere horrelari gara, eta horrelako momentuetan hitz egiten dugu sormena eta magia eta besteen lanak miresteari buruz, baina guzti honek oinarrian beste gauza bat dauka, eta da lana, eta da lan profesionala. Eta orduan pixka bat odeietatik jaisteko, nik nire buruan kapituloak beste erabatera, bueno, hiru modutan izendatu zituen Mirenek, eta nik ba praktikoki beste izen batzu jarri nizkion, nolabait nire buruan sormena pixka bat bideratzeko. Orduan kapituluz kapitulu joango gara. Bueno, lehenengo eta behin personaia bat sortu nuen, nonera izena jarri nion, Nikolas deitzen da, eta liburua horrela azten da karta batean dagoen personaia. Eta lehenengo kapitulora joango gara. Lehenengo kapituloa deitzen da poesio akzioan horixe da txontxongilo bat. Nik deitu nion joder arrain bat. Badakitzen ez dela jende aurrean horrela hitz egiten, baina horrela deitu nion, beraz, ba horrela deituko diogu. Txontxongiloa karta baten barruan egotetik, kartatik kanpora atera behar nuen, ez nekien nola egin, eta enekien nola joango zen jantzten. Guk prozesuan zehar ikusi genituen bezala ez, Anderenioko txontxongiloa jazten, beraz, bueno, ikusi egingo dugu sekuentzia, joder arrain bat hau da, eta bereziki hau, badator, pasa, mesedez? Zuhun pasatzen. Iruitzen zait, dirudiek beraiek hitz egiten dutela ez dutela behar. Esplikazio gehiagin. Bueno, Nikolas jantzi da, beraz ja txontxongiloa sortuta dago, lehenengo erronka, hau zera da, Mario Bros bezala ez, urrengora pasako gana orain. Eta txontxongilo bat inoiz ez dago bakarrik, edo nik kapituluari deitu nion, eta orain zer, eta hau Inigorekin konpartitutako prozesu bat izan zen, ze Inigo erronka gota zidan, estori boharra egin nuelako lehenengo kapitulora arte, hortik aurrera esan nuen, bueno, hau, sobre la marcha, eta pixka torrela ere lan egiten dut, nahiz zein Igori ez gustatu,
Eta berak esan zidan. Eta orain zer, zani, bueno, ba espazio emango diogu. Eta, ba, Nikolas, espazio batean kokatzera pasa ginen. Eta hemen konturatu nintzen, eta agia da, horrela, lagunduta lan egiten duzunean, eta zure lan ulertzen duen persona batekin lan egiten duzunean, aholkuak ematen dizkizu da esaten duzu, ah, klaro, berez banekien, baino gogorarazi egin didazu. Eta da, guk personaiari nola begiratzen diogun, eta personaia berak ze begirada duen. Berak esan zidan, eske, malen, personaia oso txikia da, eta ni, ah, ja, orduan tamainekin jolastu behar dut, ez da, ta? Bai, ta, ah, bale. Eta orduan, ba, irudikatu genuen personaia eszenatokia handi batean, eta bere txikitasun horretatik, bere ari da ingurua begiratzen, baino irakurleak ere begiratzen dio beste puntu batetik, ja bere tamainagatik. Eta bueno, kutxa batean sartzen dute. Hirugarren kapitulora heltzen gara. Txontxongilo bat izan daitekela, imaginatzen duzun guztia izan daiteke txontxongilo bat. Eta nik deitu nion bakarrik ez lagunekin bai. Eta itzulera. Esan dut nahi nuen berriro ere, bueno, personaia publikoaren gana hurbiltzea edo eszenatoki batetik txontxongilo batek zer ikusten duen irudikatzea. Eta era berean, irudikatu nahi nuen nolabait txontxongiloa inoiz ez dago bakarrik. Osea, beti mugitzen dute edo, bueno, mugiarazten dute. Eta gure personaiak ere lagunak behar zituen, beraz, ba, lagunak sortzen hasten da. Edo zerrekin egin daiteke txontxongilo bat, hori ere ikasi dut. Beraz, bueno, lagunak sortzen ditu. Eta, bueno, gutxi gora bera horrela bukatzen da nire sekuentzia. Era berean, eta hau, orain pixka bat nioño geratuko da, baina benetan sinisten dut ezin dela bakarrik eta lagunekin bai, eta bai Mirenekin eta bai Nigorekin sortzea, ba, niretzako beti da oso, oso guai, ez egin nola esan, modu kulto baten, baina aberazgarria, bale. Zuber ez etzen nuen itzegin behar, bai, oso aberazgarria da eta asko ikasten dut beraiekin, eta, bueno, ba, hori, ba, eskertzea da. Prozesua konpartitu izana. Eta horrela bukatzen da nire lan, agero badago beste irudi bat, baina erabaki dut ez jartzea. Ikusiko duzu ez egin den. Egingo bagenu prozesu honetan zehar trukatu ditugun audioen eta emotikonoen laburpen bat. Nik maleni, eta horrein irudiak ikusten, ari nintzen bitartean berri etortzen zitzaidan, bialtzen zizkidan marrazkiak, eta nik erantzuten nion beti, aaa, negar gurie! Torreko berriro beste bat, bihotz bat, eta, bueno, ikusiko duzu ez, eta badaukate zerbait malenen ilustrazioek, malenen txontxongiloak ez, zerbait oso antzinatik datorren taupada bat ez, pertsonaia hori, jaskera hori, eta era berean oso ondo bat egiten duena, bai testuetan, kontatzen ari garenarekin, eta kasu honetan igual, esan dugu moduan, ez, testuak esplizituki andereinorekin lotuta ez dauden arren, uniberso horrekin ilustrazioek egiten dute ez, alako zubi bat, eta bueno, denak hori, uniberso baten barruan sartzea. Orduan, amaitzeko tokatzen zaigu igual poemaren bat irakurtzea. Aukerak eta txiki bat egin dugu, aukeratu ditugu pare bat iru bat atal bakoitzetik. Ofizioei dagokien ez, bueno, lehen ez dugu aipatu, baina badago ofizio bat dena jantziak diseinatzea. Alde batetik, txontxongilo larien jantziak, ez direlako ikusten, baina hain zuzen ez ikuste horrek ere baduelako atzean lan bat, eta bestetik panpina bakoitzaren jantziak diseinatzea, eta kontatu ziguten nola egiten duten hau eskala txikian panpinatxoen neurriekin, jostorratzak, artaziak, eta abar, eta orduan jostunarena izeneko poematxo bat sortu genuen haiku forman. Aurrera ingo, bai. Jostunarena, hau xe da.
Pistatxo oskolez eginiko abarkak oinondoko lez. Oialtxatala karratuka moztuta udamantala. Joskura txiki, txiki, txiki batekin botoia txiki. Lastoa trentzan biribilkatu txapel bat izan dezan. Horratz makina gainean eserita dago panpina. Eta ariak, joz diez azkiola zapatariak. Joztunarena litzateke hau. Bigarren poematxo bat aukeratu dugu, hemen doblatuta daukat. Argia eta itzalak, itzala eta argiak, horren inguruan ere asko hitz egin genuen, argiaren poetikari buruz hitz egiten zigun Jon teknikariak, eta nola bere lana den ez bakarrik antzesleak argiztatzea, baizik eta argiaren bidez ikusleen begirada gidatzea alde batetik bestera. Hor daukagu pasarte. Liburuan daude osea, batera pasarte, bueno, edo testigantza batzuk eta gero poemak. Kasu honetan, bueno, pasarte irakurriko dut. Argiztatzaileak erdi filosofoak izaten dira. Argia ulertzeko itzala ulertu behar da. Ikusten eta hemen didatoz argi itzalen koplak izango liratekenak. Aizpabikiak gara, mamutak pagoak eta mendilerroak baino zarragoak. Eztabaidatzen dugu asteleenero, ea biotatik nor jaio zen lehenengo. Batak gona zuri du eta besteak beltz, bata aurzalea da eta bestea ez. Bata esnatzen denean, bestea oheratu, bestea jaikitzean, bata lo geratu. Batak estula badu, besteak pipa erre, bata pozik badago, bestea aserre. Igandetan zabaltzen dugu tazen kutxa, batak esne hartzen du, besteak kafe utxa. Batak leioa izten du, besteak ireki, eta alere hementxe, elkarren zain beti. Geure adats urdindu eta agin hori, maite dugu elkar baina ez esan inori. Hauek izango lirateke ofizioei dagozkien parteko koplak, eta azkeneko partean, edo bueno, apur bat libreago aritu ginen horretan, daukagu beste poema bat, kukurutxoa, izenekoa. Nonbait eti dator hori ere. Bai. Ez, komentatzen dute, bueno, irakurri ingo dut, baina gidaria esaterako edo norri izan daiteke. Antzerki bira luzeetatik bueltan gatozenean, furgonetan gasolindegiren batean geratu eta izozki bana jateko ohitura daukagu. Eta orduan sartu ginen, kukurutxoan. Izozki bat erosi dut, gazta tarta jogur mango, baina oraindik ez dut jango. Nire lagun denek ere marru bintxaur txokolate izozki bana daukate. Ni zain nagoen artean oreo estratxatela eurek buka dezatela. Inbidia eman nahi diet lima limone gelato amaitzen dutenerako. Baina gehitxo itxaron dut trufa masusta galleta eskuan urtu zaiteta. Lagunak niri barrezka laranja bainila kafe eta ni izozki gabe. Eta amaitzeko, lehen ikusi dugu, bueno, liburuaren bihotza non dagoen. Bihotza ez dakit, baina nolabait liburua besarkatzen duen poema eta liburuari izena ematen diona titiritari poema da, kontrazalean jarri duguna. Lehen Malenek esan du eta igual hausia egin zaigu ez, bioi deigarriena prozesuan zehar eta txontxongilo lariek ere hainbat aldiz aipatzen zuten hori ez. Txontxongilo bat, ez dela txontxongilo bat, bizia hartzen duen arte ez. Eta kontatzen ziguten, atzamar batekin txontxongiloaren bularrean sartu eta taup-taup ematea, edo ilea mugitzea, edo burua mugitzen den momentu magiko hori zer den bai beraientzat, antzesleentzat, eta bai aurrean dauden ikusleentzat. Eta momentu hori bildu nahi izan genuen titiritari poeman. Maleta batekin igo nintzen oholtzara. Mendafina Patrikan
txamponak isilpoltxan, eta eskerrik asko eta ez horregatik, txontxongilo bat atera nuen kremaileratik. Eserrarazi nuen altzoan, eta atzamar taupa batekin agerrarazi nion bihotzkilker bat alkandoratxoan. Tolesarazi nion belaun bat bestearen gainean, eta oinez jarri nuen airean. Ipini nion eskua matraian, eta begira-begira geratu zitzaidan. Orain neure txanda, esan zuen. Eta itxi zizkidan begiak, eta tolestu zizkidan izterbiak, eta ukondoak, eta bizkarrak, eta gerriak. Eta halaxe amaitu genuen. Txamponak isilpoltxan eta mendafina praketan, txotxongiloa oholtzan, eta ni maletan. Itxoin. Ez que opari bat daukagu zuretzako. Opari bat daukagu. Ez que inigorekin lan egita beti da divertigarri. Osa, ia lana bihurtzen da divertsioa horregatik. Hengo dugu jolas bat. Vale. Opari bat daukagu Inigo Astizentzat eta beste bat Miren Agurmea berentzat. Miren Agurmea bek egin du lanaren itzulpena. Eta horregatik. Itzulpen zoragarria. Ia asmatzen duzuen zein den zeinentzat. Lehenengoa, Emaneums pakete handi bat. Eta bigarrena, Nesle, Kajarroja, Bomboi, surtido dotore bat. Zein ote da zeinentzat? Hau zuretzat. Eta hon Miren Agurrentzat. Ti. Ui. Ti. Ti. Di. Ta. Di. Di. Galderarik. Kaixo, ez da galdera bakarrik esan oso interesgarria iritu zaidala. Liburua berez oso bueno, oso polita izango da seguro. Ez dut ezagutzen, baina ezagutuko dut. Eta gainera oso interesgarri bitu zait, aipatu duzuelako gauza pila bat, ez? Lan horren barruan, dago txontxongiloen mundua, dago antzerkia bera, daude ofizio guztiak, daude ilustratzailea, itzultzailea, dramaturgia arduratzen dena, eta poesia, edo txoak, poemak, eta horrela egiten duena. Oso, en fin, gauza pila bat, ofizio guztiak, argiak, jantziak, oso interesgarria. Eta parkatu, oso interesgarria iritu zait, horretan oso hurbil daukadalako, Miren aipatu duzuna edo horrela poemarena, edo ibilizarela ia poema bat zelan egin, edo non zegoen trukoa, eta horrela. Eta parkatu harin aprobetsatuko dut propaganda apur bat egiteko. Ez que orain hemen egon beharrean, egon behar nuen patxori laguntzen datorren amabostean, loraldia barruan estrenatu behar duelako poema erraldoi bat. Poema erraldoi bat, ordu beteko poema bat. Haren buruta zioak botatzen, ez? Musikarekin, erritmo batekin, nola baiteko rima, eta horrela, ez dakit asmatu duen edo,
baina iruditzen zait oso interesgarria. Eta, bueno, ai gure Joaneteak da, eta, oize, parkatu propaganda gatik, aukera daukazuenean ikusi, nik uste dut oso gauza polita izango dela. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kaixo, topiketik nator dala nazioarteko hemen nazioarteko zentrua eta bere ordezkari moduan esan dezaket ba plazer badala liburu bat argitaratzea hainbat disiplina eta arte nahasten dituenak txotxongiloen lana aitzakizat hartuz. Orduan uztartzea azken finean ba olerkiak, poesia, ilustrazioa eta bera komentatu duen bezala, ez? Mundu guzti hori txotxongilaritzaren pean egotea, ba oso polita dela eta azken finean ba zorionak hau aurrera eramateagatik eta plazer badala hemen egotea momentu hau partekatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Thank you.